Iruñerriko mugimendu feministak sexu erasoen aurka protesta egitea ditu du gaurko Gazteluko plazan gaueko 9:00 biltzera ditu dute. Jaiak hasi zirenetik izan diren sexu erasoak salatzeko. Iruñeko udaleko bozeramaileen batzordeak bat egin du mobilizazioarekin. Salatu den azken sexu erasoa larunbatean gertatu zen emakume batek salatu zuen goizean eta udaltzaingoak gizon bat atxilotu zuen arratsaldean. Gizonak atzo goizean deklaratu zuen epaiaren aurrean. Epaiak aske utzi zuen urruntze agindu batekin. Kristina Ibarrola alkateak adierazi zuen atxiloketa gehiago ere izan direla jaiak hasi zirenetik. Nafarroako gobernuak larunbateko erasoa gaitzetsi du eta elkartasuna adierazi dio emakumeari eta haren familiari. Horrela mugimendu feministak deitutako protestan parte hartzera ere deitu du. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan indarkeria matxista izpide. Izan ere aurretik aipatutakoa ez da izan San Ferminetan azken orduetan izan den atxiloketa bakarra. Atzo goizean entzierroaren ondoren beste gizon bat atxilotu zuten, entzierroan lanean aritu den Gurutze Gorriko kide emakumezko bat jotzeagatik. Kokotaraino gaude! Ez dagoela lekurik haientzat. ¡Hola, borroka feminista! Gure jaiak berreskuratu ditu. Eta horiekin dirudienez batzuek baboso eta matxiruloa berreskuratzera behartu nahi gaituzte. Bestaletik Iruñean garela kantuan gogoratu nahi izan dituzte Germán Rodríguez eta Joseba Barandiaran poliziak hil zituela 55 urte bete ondotik. Izan ere kantuen bidez kontatu da azken 4 hamarkadetan ukatutako egia kantuen bidez egin dute 11 musikarik epaitegiek zor duten justizia eta kantuen bidez lortu dute Iruñean inorka ahaztu ez dezan 1978ko uztailaren 8an Espainiako polizia zezen plazan tiroka sartu ondotik kaletako istiluetan poliziak buruan tiro eginda zuela Rodríguez eta 3 egun geroago Donostian protestan ari zela Barandiaran. Impunitate urte daramatzagu gertaera haien erantzuleekiko Estatu Espainiarra, Barne Ministerioa, Martin Villa, eta beste horren beste urte konplizitate judizialarenak. Musika, egia, justizia eta ordaina galdegiteko tresna bilakatzen jarraituko dugu. Aditu nahi ez dutenen gorreria hautsiz. Gaizki jositako zauriak irekiz. Erakundeak interpelatuz. Diskurtsoa eguneratuz belaunaldi berriei iristeko ere. Ezarritako isiltasunaren eta impunitatearen arrakalak zabalduz. Denon artean lortu ahalko dugu. Germán, Joseba, gogoan zaituztegu! Germán, Joseba, gogoan zaituztegu! Igelaren jabek arazo ekonomikoak direla medio argitaletxa gelditzea erabaki dute. Igelako editore Lander Majuelo Itoizek sinaturiko hitzak dira. Argitaletxaren etena herritarrei jakinarazteko idatzitakoak 34 urteko ibilbidearen ondotik etengo dute Igelaren jarduna. Plazaratutako oharrean Majuelok nabarmendu duenez erabakia ez da lantaldearena. Argitaletxaren jabetza dutenek egin dute urratsa errentagarritasun ekonomiko ez da argudia.
eskatuta. Halaber, Majuelok jakinarazi duenez, jabek konpromiso hartu dute bidean diren eta abendura artean plazaratzekoak ziren lanak argitaratzeko, beti ere itzultzaileek hala nahi izanez. Gero, 1989ko apirilaren 14an jaio zen igela Iruñean, Xabier Olarrak, Joseba Urteagak eta Jose Manuel Gonzálezek sortu zuten hain zuzen ere. Argitaletxea hasiera-hasieratik arduratu da propio itzulpenaz. 34 urtez, soilik itzulpenak eman dituzte eta soilik euskaraz. Sorreratik batik bat Olarra aritu zen editore igelan, 2020ko abuztuan berriz Lander Majuelok lekukoa hartu zion arte. Badaia bete honetan 40 urte bete dira Iruñean sortua taldea eratu eta Iruñeko agiria idatzi zutenetik. Eskuineko konstituzioak hizkuntzen mailakatzea aplikatzen zuen berdintasunaren izenean eta horren aurka elkarrekin gogoeta egiteko bildu ziren Euskal Herriko, Galiziako eta Kataluniako hainbat soziolinguista Iruñean bertan. Duela 40 urte egindako desorekaren irakurketak bere horretan balio du gaur egun ere. Horregatik agerraldi jendetsua egin zuten larunbatean Udalerri Euskaldunen mankomunitateko 125 hautetsiek Usurbilen. Bertan agiri bat irakurri zuten Espainiako Auzitegi Konstituzionalak udalei euskara hutsez funtzionatzeko bidea ezeztatu dien sententzia deitoratzeko. Udal legearen artikulu batek zehazten du zehazki euskarazko funtzionamendu hori. Agiriak euskaraz bakarrik egiteko irizpideak zehazten ditu eta horren kontrakoa izan da epaia. Larria da gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta harekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetza. Hauteskunde kanpainak lehenengo asteburua iragandu dagoeneko gaur izango da Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra eta Euskal Alderdiek gobernua osatzeko giltza izan dezakete. Izan ere, aurreikuspenen arabera gobernu aldaketa izan daiteke PP Vox koalizioarekin, baina estu lehiatuko lirateke gainontzeko alderdiek bat egingo balute. Tartean Euskal Herria Bildu edota EAJ leudeke. Inkesta gehienek gobernu aldaketa aurreikusten dutela iritsi da uztailaren 23rako hauteskunde orokorretarako kanpaina. Lehenengo asteburua igarotak gaur izango dute aurrez aurrekoa Pedro Sánchezek eta Alberto Núñez Feijóok, PSOEko eta PPko presidente gaiek. Gobernua osatzerako orduan baina ez dira sozialistak edo popularrak bakarrik izango.
Presidentetza Pepek nahiko balu Voxekin batu beharko litzateke. PSOEren kasuan koalizio horri aurre egiteko eskumuturrari aurre egiteko gainontzeko alderdiekin bateratu beharko litzateke. Eta hortxe euskal alderdiek zeresana izango lukete, gobernu osatzeko giltza lukete. Gauzak horrela nahiko parekatuta geldituko lirateke emaitzak. Euskal ordezkariek ahotsa izan nahi dute Madrilen, eta kasu horretan izango lukete. Gainera ezin dugu ahaztu gure eskumen asko Moncloatik kudeatzen direla, eta autogobernurako bidea litzateke euskal ordezkarien isla izatea Madrilen. Argudio horrekin ari dira alderdiak euren botoa eskatzen. EH Bilduk Euskal Herriaren eta Euskal Herritarren eskubide nazionalak defendatu nahi ditu Madrilen. Ezker subiranistaren bultzadarik gabe, ez zirela gobernuak egindako aurrerapen asko gertatuko frogatzen dute. Orain, guzti horrengatik eta gehiago egiteko, orain gehiago izan behar gara, eskuina geldiarazteko eta aurrera egiteko Madrilen eman daitekeen edozein aukera azkarrago iristeko eta euskal herritar guztientzat hobea izateko. EAJ gizarte segurantzaren eskumena eskatu du pentsioak Euskal Autonomia Erkidegotik hobeto kudeatuko direla argudiatuta. Zoritxarrez, Madrilen erabakitzen dira oraindik guri geragiten diguten gaiak, gai asko tamalez gainera. Lehenengo defentsa lerroa Madrilen dago, bertan aurkezten direlako erasoak eta ekiditu behar ditugu zuzenketen bitartez, gure botoren bitartez eta abar. Beraz, Madril da gure autogobernuaren lehenengo defentsa. Ipar Euskal Herrian berriz dago batez onartu du departamenduak mugetako esiak kentzeko Euskal Herria bairen mozioa, Erne. Egunon, Kontseilu Departamentaleko batzorde iraunkorrean mozio bat aurkeztu dugu mugetako esien altsatzearen alde. Mozio hori hau batez onartua izan da. Beste behin horrek frogatzen du, Euskal Herrian ez ditugula mugak nahi, baizik eta zubiak. Horrenkari, dei egiten dugu herritar guztiei mobilizatzen seitzen. Gauzak horrela ekonomiarloko berriei erreparatzeko Bilbora joko dugu orain, bertan baita Aiara Durreta lankidea. Eguerdion, Aiara. Nik ez daitu ez dakit aukerarik izango dugun Aiara entzuteko, bestela ere bai aipatzea nola erretirorako adina 68-72 urte bitarte daño atzeratzea eskatu duen Espainiako enpresarien zirkuluak egungo pentsioen sistema publikoa ez dela jasangarria iritzita, ea oraingo honetan bai Aiara entzuteri daukagun. Eguerdion, Aiara. Bai, orain bai, Aiara, tira konta iguzu, ez, pentsioez ari ginen hizketan ikusten dugu astelenero, ez, Bilbon egiten duten elkarretaratzera hurbildu zarela, nola iritzi diote azken proposamen honi? Bai, horrela da izan ere, Espainiako enpresarien zirkuluak proposatu du legezko erretiro adina 68 urtekoa izatea, eta borondatez berrezarri ahal izatea 72 urte arte, ezta? Eta era berean fijori eskatu diote, kentzeko kotizazioaren jaitsierak eta zergak eta aldi baterako kontratuak berreskuratzea. Beraldetik Espainiako enpresaburuen elkarteen konfederazioak argi adierazi du ez datorrela bat horrekin, eta bitartean fijok ez du ezer esan horren inguruan. Azken batean hauteskunde kanpaina betean aurkitzen gara eta kritikak eta higadurak saihesteko, ezta? Eta babian bitartean, asteleno legez hemen pentsiodunak protesta egiten ari dira Bilboko udaletxearen atarian, eta pentsiodunek zaratu dute guztiz proposamen hori, ezta? Azken batean eurek eskatzen dutena bada pentsio adinak jaistea, eta gero besteak beste 1.020 euroko gutxieneko pentsioa. Bakarrikan enpresarien aldetik hori da espero dezakeguna. Eta gaina ikusita nortzuk egin zituzten adierazpen horiek, hau da enpresarioen zirkuloa. Horiek ultra eskuindarrak dira, eta bere helburua da presionatzea helburu horiek lortzeko. Eta argi eta garbi adierazi zuten, kanpora behar dutela, edo kanpora behar dela Sánchez, eta Feijóori planteatu zion argi eta garbi eskarea horiek.
Lan gatazketan berriz, Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileek akordioa lortu dute, 5 urtez egon dira lan hitzarmena berritzeko negoziaketetan, baina amaitu da lan gatazka eurentzat. Aiara, zer gehiago dakigu? Bai, horrela da, Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileen lan gatazka bukatu da. 5 urte ibili dira negoziazioetan lan ituna berritzeko, baina Jaurlaritzak ekainaren 26an deitu zituen ELA, LAB, Komisio Obrera UGT eta SK sindikatuak eta patronala ere. Eta bilera horretan LAB, Komisio Obrera UGT eta SK sindikatuek akordioa lortu zuten patronalarekin. Baina behar zuten enpresaren Jaurlaritzaren baiezkoa eta baiezko hori jaso zuten eta orain bakarrik gelditzen dena da akordio hori sinatzea. Osakidetzako garbitzaileek aurre akordioa lortu dute. 5 urte daramate borrokan lan hitzarmena berritzea eskatzeko. Bada gehiengo sindikalak, hau da LAB, Komisio Obreras UGT eta SK sindikatuek aurre akordioa lortu dute Osakidetzako zentroetako garbiketa zerbitzuaz arduratzen den enpresarekin. Beraz, badirudi lan gatazka bukatu dela, hala ere orain Osakidetzari dagokio aurre akordio proposamena berrestea negoziazio mailan ezeri aurretik. Ekainaren 26an ados jarri ziren bi aldeak eta sindikatuek salatu dutenez oraingoz Osasun Sailak ez du horri buruzko iritzirik eman. Izan ere, azaldu dutenez, badirudi enpresa eta Osakidetza ez direla ados jartzen langilei dagokiena ordaintzeko behar den moduan. Hori ikusita, arduraz jokatzeko eskatu diote sindikatuek Osakidetzari. Gaiza datuta Aiara Bilbon zarela aprobetxatuta kultura arlora egingo dugu salto. Asteburuan BBK Live jaialdia ospatu da Kobeta Mendigen eta aurten 120.000 bisitari bildu ditu. Zuzeneko musikak inguruak hartu zituen eta askotariko musika estiloak uztartu. Bertan izan zinen zu baita ere Aiara, zer duzu nabarmentzeko? Bai, horrela da, Bilboko BBK Liveak estanda egin zuen eta gainezke egon zen antolatzaileena bera, egon da 20.000 pertsonak parte hartu zuten aurten, eta hori bai, hirian bertan egindako ikuskizuna kontzertuak aintzat hartuta. Iragarri dute gainera, datorren urteko jaialdia noiz izango den, eta ustelen 11an, 12an eta 13an ospatuko da. Jaialdia belaunaldi guztien topagunea da, izan ere, musika estilo ezberdinak uztartzen bai ditu. Hori bai, pizkanaka gitarrek eta rock doinuek pisua galdu dute, eta elektronikak aurre hartu dio. Edonola ere, 100 artista baino gehiago igo ziren oholtzara, eta larunbateko sarrerak gainera agortu ziren. Eta horren adierazle izan zen, zapatuan jendez gainezka egon zela, ezta? Baina zuneko musika alde batera utzita, bestelako gai batzuk ere erdigunean jarri behar dira. Besteak beste, Lastura enpresa arduratzen da BBK Livearen antolaketaz eta askotan gizarte eragileek salatu dute enpresa horrek langileak prekarizatzen dituela. Ni bertan egon nintzen eta langile batzuekin egon nintzen hitz egiten eta eurek azaldu zietenen arabera 9 orduko lan jarduna zuten eta orokorrean edo 10 euro jasotzen zuten ordu bakoitzagatik. Gainera aipatzearren kasu bat, egun jaialdietan motxila soinean ibiltzen dira garagardoa saltzen jendea dagoen lekuetan, eta bertako langile horiekin hitz egin da, eurek esaldu ziguten nola 8 euro soilik jasotzen zutela ordu bakoitzagatik, eta gainera adibidez edalontziak galdu ezkero euren dirutik ordaindu behar zituztela edalontzi horiek, ezta? Gero bestetik aipamentzo bat egitearren, Kobeta Mendi Zamamesetik 3 kilometrora dago, eta oinez joan da, 30 minutuko ibilbidea dago, eta egia da, jaialdiak oinez joateko kontu hori bultzatu duela, autobusean joan beharrean, baina autobusak, zeuden autobusak doainik eta ordainpekoak. Eta ordainpekoen kasuan, ilarak saiesten ziren, eta ibilbidea asko azkarragoa zen. Orduan esan dezakegu, ordaintzeak privilegioak ematen zituela. Baina, kritikak alde batera utzita, BBK Livean milaka musikazale elkartu ziren, eta ostegunean gainera bertan egon ginen, Amerikako lantaldea bertan egon zen, eta hau da jaso genuna. Bueltan da BBK Livea eta ostegunetik larun batera bitartean, zuzeneko musikak Kobeta Mendi inguruak hartuko ditu. Beraz, aste betera beste makro ekitaldi bat hemen Bilbon.
100.000 bizitari baino gehiago hartuko ditu Kobetamendik, eta ia 80 herrialdeko musikazaleak hemen izango dira. Bilbotik. Bai, ni Gasteiztik. Bilbotik. Bai, Bilbotik. Bilbotarra gara. Santurtzitik, bai. Zeizarra naiz, baina Urretxutik nator. Bilbotik. Barakaldo. Leioatik. Leioatik, bai. De Italia. De Italia, pero vivimos en Barcelona. Sí. Yo del norte de Italia, de Turín. 100.000 pertsona baino gehiago ekartzen ditu ona Kobetamendira, eta jendeak nahi duena da musikaz eta giro onaz gozatzea. Musikazaleak gara orokorrean, orduan, festivalaz gozatzera. Kontzertuak, jendea dena. Bueno, grupo berriak, talde berriak deskurritzea, ikustea, tantzutea, eta gero jarraitzea, beste kontzertu batzuk egiten badituzte, eta gero lagunekin ondo pasatzea. Que hemos llegado y hemos ido directas para hacernos esto en la cara. Y a ella le he tenido que convencer yo. Al ambiente. ¿No? Giroa. Egian artisten anistazuna eta genero guztietakoak gaudela eta hori. Oso propuesta honak dituztela, bai. Bueno, gertu dagoela, azteko. Bai, eta giroa paregabea. Ez dakit, azkenean jendea ikusten dozu, ezagutzen dozuna, eta, ezagutzen ez dozuna bai. Oso ondo dago, eta musika noski. BBK Liveak 11 estenatoki ditu, eta 100 artista baino gehiagok joko dute oholtzan. Nazioartekoak dira gehienak, eta horien artean aurkitzen dira, hemen Arctic Monkeys, Florence and the Machine, eta beste asko. Monos árticos, Arctic Monkeys. Bai, tope. Amaya, Florence and the Machine, Bian Antillano. Bai, niri bengo ere itzen zait, Chemical Brothers, bai. Monkeys, bai. Eta, Florence and the Machine. Beste guztia. Bai. Arte Bogotá bai, gustatzen zaigu. Zagubek bai, danak. A tope danakin, Florence bai, orduan. Bastakit ondo pasatzera. The Blaze, los primeros, o sea, están aquí arriba. Y luego también Chemical Brothers, Arctic Monkeys, un montón de otros. Arctic Monkeys. Da Florence and the Machine. Bai. Dana, bai. Osea, behin online duta badan ikusi behar da. Bostetan sartu gara eta ja, gauer arte. Arctic Monkeys batez ere, bai, eta gero Florence and the Machine. Beharka dago, Amaia ere bai. Zalantza barik, Bilbao BBK Live makro ekitaldi bat da, bai, makro jaialdi bat, eta hemen Bilbo inguruan ospatzen da. Eta, baditu beste albo ondorio batzuk jaialdi honek, ezta? Diru publiko oso hornitzen da, eta gero bestetik, Bilbao BBK Live jaialdiaz arduratzen den enpresa, zehazki Lasturrek, langileak prekarizatzen ditu. Beraz, giro ona eta zuzeneko musika hemen BBK Livean. Ondo da, aiara, honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei, bai. Agur. Eta kulturarloa murgilduak garela, besterik 19. mendearen amaieratik, 20. mendearen erdialdera Donostia eta Gipuzkoa turistikoki iragartzeko kartelak izan zuten indar grafikoa aztertzen duen erakusketa ikusgai da Santelmo Museoan, aldi horretako marrazkilari onenen eskutik kartel turistiko ez gain, udan bisitarien divertimendu nahia asetzeko egiten ziren ekitaldi ugariak iragartzeko egindako beste zenbait ere erakusten dira. Bertan izan da udan arreolankidea. Klima ideal, udako kartelak Santelmo Museoan egongo den erakusketa da, urriaren 15 bitartean ikusgai izango dana. Bertan, kartel ezberdinak ikusiko dira, eta guztiek amankomunian dutena da, Donostia eta Gipuzkoa ezagutzera emateko eginda daudela, helburu horrekin eginda daudela. Beraz, bi gai uztartzen ditu. Alde batetik, ilustrazio grafikoaren evoluzioa, eta bestetik, gaia bera, zer dan adierazten dana eta zer dan adierazten ez dana. Erakusketa 7 ataletan antolatuta dago, eta bakoitzak gai bat lantzen du. Gai bakoitzean ikusten dugu gai bera nola landua izan dan denboran zehar. Lehenengo atalean, turismo nortasuna eraikiz izenburupean, ikusten dana edo erakusten dana nola hasiera baten erreferentziak oso internazionalak dirala, beste edozein tokitan izan zitezkenak, eta gitxika
nortasun propio bat eratzen dela, nortasun grafiko bat. Egia da, Donostiak erabaki bat hartu duela, erabaki politiko bat hartu zuela 19. mende bukaeran, Donostia turismo indargune bat izan behar zala. Baina grafikoki beranduago iritsi zen. Karteletan Donostiako irudia agertzen da, ikusgarrienak diren atalak, baina badago baita ere beste irakurketa bat, beti emakumeen irudia agertzen dela. Eta garai bakoitzean, emakumearen itxura, saldu naizen irudi hori lotutako itxura zen, irudia zen. 20. hamarkadan, kartelen ekoizpenak gorakada handia bizi izan zuen. Faktore asko daude, baina oso esanguratsua da, sasoi horretan lehiaketak egiten hasten direla. 2. atal honetan, ideiak leian izenburupean, lehiaketa ezberdinetako adibideak ikusten ditugu. Lehiaketa berez, prozesua bera ere difusiorako bide moduan erabiltzen da. Deialdi egiten da, normalean atzean edo turismo patronatua edo bestelako erakunde bat egon daiteke, deialdia egiten da, gero eskaintza jasotzen dire, erakutsi egiten dira, eta guzti hori difunditzen doan prozesu bat da. Beraz, lehiaketa oso bide erabilgarria izan da promoziorako. Adibide hauetan, San Juan, Zarautz, edo Donostia bera, erakusteko modu ezberdinak ikusten dira. Batzuk irudia hartzen dute, beste batzuk argazkiak sintetikoagoak, argazkiak eta objektuak aukeratzen dituzte, beste batzuk igual klasikoakoak izan daitezkenak, edo azkenik argazkiaren indarra eta kolaxaren hizkuntza erabiltzen dutenak. Bisitariek zeregin bat behar zuten, eta orduan ekitaldi ezberdinak antolatzen dira. Berez, gela honetan, 2 atal daude. Batean, jolasa eta diversioa ikusten da, eta beste aldean berriz, euskal jaien sorrerari lotutako atala. Kasinoak izan ziren eskaintza zabaletariko bat, bai Gran Kasino, de San Sebastian edo Gran Kursal. Jokoa debekatzen danean, beste modu batera ere aurrera jarraitzen dute, eta batez ere ekitaldi ezberdinak egiten dituzte, jai tematikoak egiten dituzte, eta bakoitzak bere kartela izango luke. Karteletan elementua oso esanguratsua da, arte efemeroa da, ekitaldi bat saltzeko eta gero bukatu egingo dana. Horrek asko eragozten du material hori ondo gordetzea eta babestea, berez erabiltzeko eta berez erraz bukatzen den materialak direlako. 20. hamarkada oso aberatsa izan zen kartelgintzan. Orain gauden areto honetan Gipuzkoako ereduak ikusten dira. 3 urtetan, 3 kartel hauetan estilo erabat ezberdinak daude. Bata marrazki gileagoa edo karikaturarantz doana, beste bat errealistagoa edo figuratiboa izango dana, eta gero txikiren estilo pertsonala 3. Oso peluz laburrean, eskaintza ezberdinak. Atal honetan, kultura eta komertzioa daude ikusgai. 50-60 hamarkadetan, eskaintza zabaltzen zijoan, eta guztiok ezagutzen ditugun zinemaldia eta jasaldiaren sorrera da. Edizio bakoitzak bere kartela zeukan. Tomas Hernández Mendizabal da autorea eta oso estilo pertsonala dauka. Azken atal honetan, kirolak azaltzen dira. Hori ere eskaintzaren barne zelako, eta oso eskaintza zabala zen, bai zaldi lasterketak, lasarteko autolasterketak, tenisa, bizikleta eta nola ez, traineruak eta balandrak. Estropadak saltzeko modu ezberdinak ikusiko ditugu gela honetan. Era berean, lehenengo aldiz, lasarteko autolasterketen kartel guztiak ikusteko aukera egongo da. Kartel asko dago, eta horrez gain, esku horriak, pegatinak eta bestelako elementuak. 250 pieza baino gehiago daude, eta asko museokak dira, baina beste asko, beste toki batzutatik ekarritakoak, Bilboko Arte Ederren Museoa, Koldo Mitxelena, eta partikular asko. Eskerrak eman nahi dizkiegu guztiei. Eta batez ere, gonbitea luzatu nahiko genieke bisitariei, benetan merezi duen erakusketa badala uste dugulako.
Kirolen bueltako azkenei heltzeko berri izan aurkirik kirol kazetare dugu kameraren beste aldean, eguerdion, Ane. Kaixo, eguerdion. Tira, basteko badugu aipatzea nola bi estropada oso desberdin izan ziren atzo goizean Zierbenan. Euskotren Ligan bandera Oriok irabazi du, baina aldea oso txikia izan da. Euskolabel Ligan berriz Urdaibaik sekulako erakustaldia eman du eta 18 segundo atera dizkio bigarren sailkatuari, zerrutzi du asteburu honetan Arraunak, Ane. Bai, nik nabarmenduko noan bi ligak, bai gizonezkoena eta bai emakumezkoena oso parekatuta dozela, eta kasu honetan atzokuan bai Zierbena eta bai Oriok arantzak kendu zeuela, ez? Hasierako lehendabiziko bi banderetan espero baino makalago aritu dira Orixo eta Urdaibaik ere, Gorka Aranberri patroiak aipatu zoan, ez? Ea zalantzak bazekaten eta zalantzak eurenak baino, kanpotik jarritakoak izan diala, eta Zierbenan, mai kolpe bat eman da, eta indar erakustaldi sekulakoakin, denboraldiko lehen bandera irabazi deu, lige irabaztera deituta dagoen kandidato batek esango neuke. Hala ere, Euskolabel Ligan oraindik Zierbena do lider, Hondarribiarekin batera, 31 punturekin, eta Urdaibai do 3. 30rekin, 3 hauen artean do tarte txikiak, eroiak koizko bat berago aurkitzen baita Getaria. Denboraldi hasiera txukuna indoala, nahiko irregular, 3 regatetan egon da bere maila erakusten, eta azkenean orezko txanda horretan lekutxua indeu Getari batek. Txamponaren bezaldean agian egon daitezke Orixo, Donostin oso makali bizalako, Ondarruri ere kostatzen do denboraldi hasiera hau, eta baita Donostiarrak egin zoan etxian, Donostiko banderan, fabrika bandera ditzen dana, historia egin zoan emakumezkoen eta gizonezkoetan bandera irabazita regata honetan, baina Zierbenan pauso bat atze eman zoan, bai emakumezkoetan da eta bai gizonezkoetan, eta hor gelditzen da ez, nik uste dut arantza batekin Kaiarriba kluba, eta emakumezkoekin jarraike aipatu bezala Orixok irabazi zoan Zierbenan, larun batean Donostiarrak, eta hemen parekotasuna sekulakua da, Arraun Lagunak dolako lider 21 puntukin, eta gero 3 talde doz, Tolosaldea, Orixo eta Donostiarra, 19 puntukin 3ak, eta jendeak zalantza zauan, ez? 8 traineruko lehendabiziko denboraldi honetan nolako izango zen maila, tartiak handixak izango zian, eta esango neuken lehendabiziko bosten artean tartiak oso txikisa diala, Hondarribi eondaz euneneko batzuta orezko txandan sartzetik, Ibaikak ere sekulako estropada izan Zierbenan, eta nik uste dut hor 6 euskal taldiak maila sekulakoa dozela erakusten, eta bentsat ikuskizuna aseguratuta dagoela liga honetan. Beasainen ordean 1.000 jaso dira asteburu honetan, lasterketa ezberdinak biltzen dira hemen, zer duzu azpimarratzeko? Bai, gerotasuna handixo hartzen duan lasterketa da 1.000ak, 12. edizioa ospatu da asteburuan, gogoratu behar da 3 lasterketa diala, bat ultra distantziakoa, 168 kilometro, honek ostiralean azkenean arratsaldeko 8etan hasi ziren, eta gero doz Goierriko bi handiak 88 kilometroak, eta Mari Murumendi maratoi distantziakoa 42 kilometro. Eta hemen nabarmentzeko, Uxue Frailek irabazi zoala 1.000ak, atleta donostiarra da Uxue Fraile, eta nagusitasunez edo bintza da agerio zuzenik gabe gaien duzan 1.000aken lehen aldiz, bere lehen garaipena da proba honetan, gizonezkoetan Jesus Bailok irabazi zoan, eta Goierriko bi handietan, nabarmentzeko, Ian Azprobebeiteak beste garaipen bat erdietxi zoala, bere estrenako aldi xazan lasterketa honetan, 8 kilometruak 12 ordu eskazian egin zitsun, eta beste garaipen bat Abadinoko korrikalariarentzat sekulako denboraldixa etxen dagoela, eta Mari Murumendin Irati Zubizarretak irabazi zoan emakumezkoetan, eta Dorronsoro gizonezkoetan, eta nabarmentzeko marka utzi zoala emakumezkoetan. Irati Zubizarretak 4 ordu eta 42 kilometro, 42 minututan eginda 42 kilometroa. Bestaldetik aipatzeaz nola egunotako foku handi bat baden San Ferminetan askorako ematen dute eta kirolerako baita ere, kasu honetan San Fermin torneoaz, tira zer duzu esateko?
Bai, Labritek protagonismoa hartzen dugu egun hauetan, jokatzen dalako, gizonezkoetan 4:30 jokatu zen ostiralian, altunak irabazi zuen, eta kasu honetan emakumezkoetan binakako txapelketa jokatu zen larun batian, eta nabarmentzeko, gaztiak oso indartsu datozela, Zabaleta Gaminde bikotiak irabazi zuen txapelketa, 22-17 mendean hartuta, eskarmentu handiko Ola Zarrizabalaga eta Uixue Osez bikotia. Partido interesanti izan zen, gorrixa juntzian aurretik ia partida guztia, gaina tartiak ere iriki zeuen, eta bazirudien agian 8 irukuakin edo 13 bederatziko markailuakin partida utzi zitekela, baina 17-14 22-17 pasatu zian urdinak, eta nabarmentzeko, pilotari onura egiten diola, gazteak hain indartsu egotiak, badabalako ez, belaunaldi berrietan horre itxaropen bat, honek jarraipena izan dezakeela, eta hori Zabaletak 14 urtekin eta Gamindek 16ekin garaipen handi bat lortu zeuela Labriten. Nabarmentzeko bai, Ola Zarrizabalagak esan zola, bero handixe egiten zoala, momentu baten ondo ez ere sentitu zen Gernikarra, eta azkenean ez, Labriten hainbeste jende girua eta jai girua eta beru elkartzen dianean emozioak ere eragiten dugu, eta hori sekulako finale izan zala, eta urtez urte hau ere garrantzia hartzen dihuala. Datozenetara adi hemen utzi behar dugu konexioan, mila esker gurekin tartetxoa hartzearen eta hurrengora arte. Plazer bat, gero arte. Eta horrela iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko gaurkoan uztailaren 23ko hauteskundeak izango ditugu hizpide. Mertxe Aizpuru Euskal Herria Bilduko Gipuzkoako hautagaiarekin laster arte. Iritsi gara geltokia saioaren azken atalera. Eta azken atalean, Iruñako geltoki zaharra ezagutuko dugu. Bertan gorpuzten bait dira, orain arte jorratu ditugun, gai eta ekimen asko. Elikadura burujabetza, efizientzia energetikoa, ekonomia sozial eta solidarioa, mugikortasun efiziente edo jasangarria, azken finean, guzti hauek gorpuzten duten geltoki zahar hau ezagutzeko aukera ere edukiko dugu erreportaje eder baten bidez. Solasaldiak beti bezala, bertako proiektuak aurrera ateratzeko ezinbestekoak diren personekin eta bukatzeko hemen bertan jatetxean dastatu dezakezuen jaki goxo bat prestatuko digu Koldo Gartziak. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Kaixo, Asier naiz, Puntuta.comako sortzailea. Eta ni Ainoa, Naxkerreko gitarra jolea eta abeslaria. Eta gure laguna Karmelerekin, Naxkerreko beste abeslaria dena, dikotomia bestia sortu dugu. Kanta honek tratatzen du gizarteak egunerokotasunean gure buruarekiko sortzen duen presioari buruz, eta horrek ere eragiten digun kontra sanei buruz. Espero dugu gustatzea. Amabiterdiak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Mertxe Aizpurua. Diputatuen Kongresurako Euskal Herria Bilduren Gipuzkoako hautagaia, ondo etorri? Gurera. Eskerrik asko, gonbidazagatik. Eta tira ez kasik aurreko hauteskunden najearekin iritsi zaio kanpainari oraingo honetan, uztailaren 23ra begira. Hasteko konta iguzu, Mertxe, nola aurkitzen zara eta nola ikusten duzu taldea?
Bueno, gogoz, egia da, hola bapatean etorri zitzaigula, justu ere hauteskundeak izan, eta hurrengo egunean ja, euki genuen sorpresa iragarpen hori, berriro Sánchezek hauteskundeak deitzen zitula, eta, bueno, nolabait esateko, disfrutatzeko ere denborarik apenas ez digute eman, baina, bueno, beira, guretzat, bueno, sorpresa hori kenduta egia da, batez ere egiturako jendea eta lanean nahitu den jendea kanpainan, berriro beste kanpaina batean sartzea, neketsua izan daiteke, baina, bueno, ni jendea ikusten dute gogoz pozik guk ere kanpaina egin genuen, eta, bueno, ez dakit nolabait segida hori hartu dugu, ez? Esan de, bueno, ez da ezer gelditzen hemen, goaz aurrera eta lantaldea eta jende guztia ere espiritu berdinakin ikusten dut, ez dakit animatuta gaude eta indarrez gaude gogotsu, bai. Ez, gainera kanpaina hasierako argazkia bazetorren, ez? Udako oporaldiekin batera, Sanferminekin batera, baina bai argi badagoena da kanpaina ezberdinak ikusiko ditugula Euskal Herrian batetik eta bestetik Espainian. Zentzu horretan askok esaten dute, ez? Horretara begirako hauteskundeak gogorrak izaten direla, kanpaina berak ez dakitzuk nola erreparatzen dioztu horri? Bai, bueno, zer da, neria da 3. kanpaina, aurrekoetan, gero etzan osatu, investidura saioa bertan bera gehatu zen, etzun lortu Sánchezek babesa nahikoa, eta berriro konbokatu ziren, beste kanpaina bat euki genuen, 4 hilabeteko aldi horretaz, eta, gogorrak, bai, izaten dira, igual arrotzagoak guretzat, segura eskiz, azken finean, Madrilek eskaintzen diguna, Euskal Herritar ikuspuntutik ikusita, gutxiago izan daiteke, eta orduan batez ere, da, mezu guztiak oso estatalak direlako, eta gaur egun ere ikusten ari gara, kanpaina honetan, ez, nolabaiteko bipartidismo hori, hiltzatu nahi dutela, eta horretara eramaten dutela kanpaina guztiak, baina, nik uste, gure mezua kokatzeko arazo gehiagirik ez dugula izaten, eta oraingo kanpainan batez ere, uste, tokia bilatzen ari garela ondo, gainera, ez. Azken finean, egindako lanak aurkezten gaitu eta nik uste alde horretatik, ziurtasun guztiarekin goaz, emaitza onak izango ditugula, batez ere jendeak ezagutzen gaituelako eta badakielako zer egitera goazen ez Madrilera. Eta nik uste Euskal Herritar askok eta asko bat datozela horrekin. Beraz, nik uste alde nolabait esateko mezuaren kokapena erresa dugula hortik abiatzen balin bagera, ez? Bai, zentzu horretan egia da bertoko alderdiek, bai Euskal Herria Bilduk eta EAJak baita ere antzeko mezu batit iraka, ez? Jarri duzuela kanpaina erdi aldean nola Euskal Herriko ahotsa, ez? Madrilera eramatea, ez kokatzeko hauteskunde hauek, Sánchez eta Feijóoren artean bakarrik, gurean zer dago jokoan hauteskunde hauetan? Gurean gauza asko daude, eta mezu berdina izan dezakegu edo antzekoa, bai, egia da, ahotsa nola ez, Euskal Herriko ahotsa garela gu ere, baina kontua da zertarako, ez, eta zertarako hortan, eta zertarako erabiltzen diren bozka hoietan dago gakoa eta dago desberdintasuna. Nik esango nuke jarraipen bat egitera goazela, orain arte egindakoari, 4 urte hauek oso emankorrak izan dira, Euskal Herria Bilduk lorpen handiak egin ditu, bai aurrekontuetan sartu garenean, baita ere hainbat lege eta egitasmo mahai gainean jarri direnean, eta ez bakarrikan bultzatzeko edo progresista diren politika batzuk aurrera ateralizateko, baizik eta politika horiek hobetzeko, hau da, lege asko, gaur egun ditugun lege asko, eta Euskal Herriari eragin handia dutenak, ez lirateke berdinak izango, eta antza gutxi izango luteke, gure interbentzio hori gabe. Hori horrela da, eta hori nik uste ez dute onartuko, baino kanpainan gaudelako, baino egia da, hein handi batean, hobetu egin ditugula legeak, eta asko hobetu ditugula, ez. Hortik aurrera ere, zergatik bozkatu Euskal Herria Bilduri, gugarelako bakarrak, indar bakarra, ziurtatuko dutena eskuinari ateak itxiko dizkiogula, eskuin osoari. Eta hori Euskal Herria Bilduk bakarrik egingo du gaur egun. Eta hortik aurrera, abia puntu hau beharrezkoa da, Euskal Herrira ekartzeko, Euskal Herritarren onurarako izango diren politika sozialak, politika ekonomikoak, guzti horietan lantzeko eta bide batez ere,
zirrikituak aprobetxatuko ditugu lehen egin dugun bezala, aukera ematen balin bada, eta uste eta aukera eman behar dela, Estatu Espainolean, lurralde arazoa ere, zuzentzeko edo behintzat konponbide bidean jartzeko, ez? Orduan, horrelako mix batean hori litzateke zergatikan bozkatu Euskal Herria Bilduri. Ez berriro egingo dugu leloa hautatu duzue gainera, beraz esaten duzunaren ariari tiraka esan genezake, lelo hori ez datorrela bakarrik lotuta ez, maiatzeko hauteskundeen emaitzekin? Ez, egiten ari garen guztiarekin lotuta dator, ez? Berriro egingo dugu, berriro egin genuen, orain dela gutxi, ze Gipuzkoan lehen indarra izatea lortu dugu, beste tokietan Bizkaian bertan eta Araban eta Nafarroan ere oso emaitza onak izan ditugu, beraz berriro egingo dugu egin duguna, jada, eta gainera gehiago egingo dugu, ez? Horretan murgiltzen gera, eta ni konbentzituta nago gainera, ez? Horrela izango dela, badakite hauteskunde arraro xamarrak izango direla, uda bete-betean gaude, jendeak normalean txipa aldatzen du, eta beste estenatoki batetan du burua ere, orduan alde horretatik bai zailagoa izango dela, jendea muitzea eta jendea erakartzea, horregatik egingo aprobetxatuko dut momentu honetan ere aukera hau, posta bidezko bozka egitea zein importantea den, ez? Zalantzak balin badaude edo beti ere zerbait ziurtatzeko egin dezatela lehen eta bozkatzea hauteskunde hauetan inoiz baino garrantzia handiagoa izango duela, bai eskuinari ateak jartzeko, leihoak ixteko, beste batzuek agian irekin nahi dizkioten leiho horiek segun eta ze konbenientzietara datorren, guk ez du egingo eta gainera Euskal Herritarren alde erantzungo dugu, behin eta berriro eta zerbait frogatu balin badugu hori izan da, ez. Aipatu ditugu tarteka maiatzeko hauteskundeak, ez, eta hor bai da azpimarratzekoa nola Euskal Herria Bildu gailendu zen, Euskal Herrian hala ere gero ikusi genuen, ez, segida nola etorri zen AJaren ahalegin handia Euskal Herria Bildu hainbat agintetatik kentzeko, eta tira, ez, erreparatuta nolako zurrumilloak iritsi den ostera, EAJak PPrekin batera eginiko harreman guzti horiek datorrenari begira irakaspen ikusten dute? Bueno, egindakoak hor daude eta jendeak uste dute ikusi duela eta hainbat jendearentzat baita ere EAJari bozka eman dion jendeak, ez dagoela bat ere ados erabaki horiekin, ez? Azken finean, herriak hitz egin du eta herritarrei esandakoari uko egitea, ez da gustokoan, ikuste dut ez dakite izango duen erantzuna, guk bai garbi daukaguna dela, garbi adierazten duguna, egiten dugula, besteek edo ez adierazi edo azken finean bukaeran egiten dutena da kontrakoa, ez? Norabide logiko baten kontrakoa dena, ze azken finean ez da Euskal Herria Bilduri postuak kentzeagatik, gu ez gaude erakundetan postu horiek mantentzeagatik, ez da hori gure erronka, ez da hori gure espiritua eta inoiz ez da izan gure jokatzeko era, baina bagaude herritarren lorpenak mai gainen jartzeko eta herritarrek behar dutena egiteko. Azken finean herriak esandakoari kaso ez egitea, ez dago ondo, baina asko zen larriagoa da, justu kontrakoa egitea, ez herri honek behar duenaren kontra joatea, eta hartu dian itun horiek, nik uste dut ez diala Euskal Herritarren alde, ez direla Euskal Herriaren alde. Lehen xago gainera zentzu horretan Gipuzkoa ere aipatu izan zuzu, Gipuzkoako hautagaia zaitu kasunetan, ez? Zer mezu bidali herritarrei? Bueno, orain badutela beste aukera bat ere, Gipuzkoatik bozka Madrilera eramateko, orain arte egindakoak jarraipen bat izan dezan, eta lorpen gehiago izateko eta erabakitzeko ahalmen gehiago izateko. Hori da garrantzizkoena, nik uste bozkak izango ditugula asko, eta espero dudana da, orain arte azkeneko hauteskunde hauetan lehen indarra izan baginan, Gipuzkoan ere berriro lehen indarra izatea. Hori litzateke,
jendearen errekonozimendua guk egindako lanari, ze uste eta azken finean jendeak ikusi duela, ez, zer den Madrilen egotea eta zer den dauzkagun aukerak aprobetxatzea, ez, zerbait ondo egin balin badugu hori izan da, ez da izan gure interesen alde, herritarren interesen alde izan da, eta beti bezala jarriko ditugula, herritarren interesak alderdiaren interesaren aurretik. Horretarako ere ez dago inolako dudarik horrela egingo dugula. Entzun diegu EAJaren hautagaiei hainbat aldiz, nola ez duten planteatu ere egiten ez, PP babestea, marra gorria izan baita euren aburuz Voxekin paktuak egitea ez, geroz eta gehiago hitz egiten da marra gorri ez dakite marra gorri batek bestearen indarra ere kenduko ote duen, hala ere zein beharko luke izan ez, euskal gizarteak mahai gainean jarri beharreko marra gorriak. Bueno, nik uste eskuinari tope egitea hori marra gorri badela, ez, eta hori bozkaren bidez ere egin daiteke. Eta batez ere egin daiteke, aukeratuta ondo, marra gorri hori mantenduko duen alderdiari bozkatuta. Beste batzuk esaten dute gauza bat egun batean, hurrengoan beste bat, eta hori baino okerragoa dena, gerora zer egingo duten emandako hitzakin ez dugu jakingo. Gertatu dan bezala, ez? Orain arte ere, bai, horrelako mezu batzuk badaude, hain garbi ere ez dute esan, orain arte, orain badirudi hori esaten dutela, beste batzuk ez dutela inoiz eskuinarekin zerbait lotzeko, baina nik uste sinesgarritasuna balin badugu zerbaitetan horretan ere badela, ez? Eta dela guk esaten duguna egiten dugula, eta horretan ere nik uste indar bakarra dagoela une honetan, hori aurrera eramango duena, hau da, mandako hitza beteko duena, eta eskuinari topeak jartzeko dauden aukera guztietan edo toki guztietan egingo dugula, horrela egin dugu, erakunde guztietan, eta aldiz, beste batzuk, alderdi eskuinen babesa eta hoietan oinarrituta, kendu dizkigute, ez? Jendeak, herritarrek nahiari jarri behar zitzaizkion bideoiek, baina, bueno, horrela da, eta baina gu jarraituko dugu berdin-berdin eta ziurtasun guzti horrekin gainera. Bai, ez, aipatzea ere, hainbat denbora badara zuk dagoeneko kongresuan bertan, konta iguzu mertxe nolakoa da diputatuen kongresuan lan egitea? Bueno, ordu asko sartzen ditugu, Madrilen zaude, ez zaude etxian, ez da toki nolabait esateko goxoa, printzipioz, ez, batez ere politikara jartzen barin badituzu zure lanak, eta baina, bueno, nik dena dela, uste, eta hau benetan esaten dut, ongi pasatzen ere badakigula, hau da, badakigula buelta ematen egoera horrei. Egia da ere, gauza asko lortu ditugula, horrek ere nolabaiteko satisfakzioa handia ematen dizu eta pentsarazten dizu merezi duela, ez? Naiz eta deserosoa izan Madrilen egotea, joan etorriak, dana da deseroso xamarra, baina egindako lanak merezi duela erakusten digu, eta alde horretatik nik uste oso baikor egon bar garela, eta horrela gaudela, ez? Eta gero, bueno, lantaldea aparta daukagu, egia da, osatzen dugun lantaldea aparta da. Oso harreman onak ditugu gure artean, eta babesten gara, nolabait esateko, eta ondo pasatzeko, eta bueno, eukitzeko momentu horiek, eta gero umore onarekin bizi dugu guztia, eta guztion artean, ez? Eta, bueno, de hecho, errepikatzen dugu talde osoa, eta gainera, seguru nago gehiago izango garala, eta oraindik argudio gehiago izango dugula esateko, bueno, merezi du Madrilen egotea, gauza guzti hauek gauza txarra gaindituz, ez. Ez da azken urteetan baita ere ez garaiko erapilatxu ugari izan direla, ez dakit azken legegintzaldi honetako zein balorazio egiten duzun? Legegintzaldiarena osorik gobernuaren aldetik... Bildutizta arago gobernu osoarena. Bai, egia da, komplikatua izan den legegintzaldi bat izan dela. Pandemia hor egon zen, eta horria 2 urte ibili ginean egoera normal batzutan sartuta,
eta hainbat lege atera behartzianak nola edo ala. Bueno, gobernuari begira nik esango nukena da, horrela beti zalantzan ibili dela, hasieran saiakera bat izan zen eta Ciudadanosekin nahi izan zuen lotu gobernu bat. Bueno, lortu genuen, nolabait esateko errezerekin eta gure mugimendu batzukin lortu zen ere bide hori ez jorratzea PSOEk, naiz eta PSOEko jende batek hori nahi izan. Eta geroztik guregatik ezpalitz zian aterako hainbat eta hainbat gai, ez? Hala eta guztiz ere, eta beti gobernua, PSOE ibili da oso urduri eta presiopean, eta eskuinaren presioa asko igarri zaio PSOEri, gobernuari eta Sánchezi eta guk askotan esan diogu, ez? Ausardia behartzela, beste motatako determinazioa behartzela eskuinari ateak isteko eta aurre egiteko, eta kosta egin zaio PSOEri horrelako neurriak hartzea eta gure bultzadarengatik ezpalitz eta erretzeren bultzadarengatik ezpalitz, hori ez litzateke gertatuko. Hau da, erdian geratu nahi izan du hainbat momentutan. Eta gero hainbat legetan, ez da usartu inolaz ere, eta ez da moldatu ere egin, ez, bide bate zerbait hobetu ahal izateko, eta hor dago Mozal legearena, guk ezezkoa eman geniona, ze inolaz ere ez genuen onartuko horrelako gauzak bere hortan mantentzen zuen lege bat aurkeztea, lan erreformarekin gertatu zena, edo beste hainbat eta hainbat legeekin ez ikusentzunezko legea, oso txarra zena, gure, hizkuntza minorizatuentzat eta ekoizpen independentearentzat. Bueno, pues horretan ez da usartu eta hor egin duena izan da, eskuinak esaten zion lerrotik markatu alizatea batzuk atera egin ditu, ikusentzunezko legea bezala, beste batzuk ez ditu atera ez, eta beste batzuk atera balin baditu, izan da eskuinaren babesarekin edo Ciudadanosen babesarekin. Orduan, horrela ibili da, nora eza batean alde horretatik ze gauza gehiago egin zitezkeen, eta gauza gehiago egiteko aukera daukazunean, eta gehiengoak dituzunean, ez egitea atzera pausoak ematea da, ez? Eta, bueno, guk behin da berriro esaten genion, ausardia falta zitzaiola, eta hor mugitu da, eta ailitzen zen arte, eta gure ekimenez, pixka bat lerrokatu da gehiago ezkerraldea. Hori izan da, nolabaiteko laburpen bat. Beraz, talako testu inguruan tarteka aipatu dituzu, ez, Euskal Herria Bilduk egindakoak, baina zer nabarmenduko zenuk edo behintzatez zer ekarri du azken legegintzaldiko Euskal Herria Bilduren jardunak gurera? Bueno, gauza asko, eta neurri asko eta asko izan dira. Agian orokorrenak esango dizkizut, ez, danak aipatzea ezinezkoa da, ze bi edo hiru folio baditugu horrela beteta, ederki beteta. Baina, bueno, nik uste gutxieneko pensioetan jorratutako lana eta etengabeko lana izan da, ze hasieran dekretu baten bidez lortu genuen igotze horiek, eta igoera horiek gainera gutxien duten personengan eragina zutenak ziren, eta gero mantendu genuen eta legea bihurtu genuen, ez? Eta alargunen pensioak ere, ez? Alargunen pensioak, gehien bat emakumeen gan eragina dutena eta izaten zianak ere pensioak oso bajoak, guzti horiek igotzea lortu dugu eta nik uste lorpen handia izan dela. Gauza guztia hauetan bezala, bizitzan bezala, dana ez dugu lortu, baina hortan jarraituko hurrengo legegintzaldian, ez? Horiek esaten dizkizut, eragin handia izan dutelako jende askorengan, ez? Eta, gutxieneko soldata baita ere, eta hainbat neurri, ez? Ez dakik gero, gauza txikiagoak ere badaude, hainbeste jendengan eragina izan ez dutena, baina lorpena izugarriak izan dienak, ze gutxienez, guk pentsatu egin dugu persona horietan, ez? Saregileak, adibidez, neskatilak, kostaldeko persona batzuk erabate astuta zeudenak, amiantoak jotako
biktima hoiengatik ere, ez dakit talidomidarekin ez dira jende asko, ez da izango horrela rekonozitua izan dena, baina jende guzti horrek kriston onurak ekarri dizkiogu, ez? Orduan, badira gauza batzuk handiak direnak edo jende askori eragina egiten dietenak, eta beste batzuk, naiz eta multzo txikiagoak izan, izugarrizko lorpenak izan direla, ez? Baina gauza asko, ez dakite, etxe bizitza legea, guregatik espaliz beste modu battara aurkeztuko zuten, ez? Eta etxe bizitza legeak badu ere eragina gazteengan, izugarrizko eragina dauka, eta harro gaude egindako guzti horretaz, ez? Zefrani joan, zenukatu daitekela zentralidadea ere hartu dela Euskal Herria Bilduk Madrilen, eta horrekoan hau aipatzen nuen justu ez, zu eseritazo den lekuan Aitor Estebanekin, eta esaten zidan Euskal Herria Bilduk EAJaren tokia hartu duela, ez dakit nola iristen diezun alako hitzei. Ez dakit fisikoki esan nahi duen horrek, ze beraiek beti lorrakatzen dira hasierako eskainotan, naiz PP egon gobernuan, naiz PSOE gobernuan egon, ze, bisagra hori egiten badakitelako, eta behintzat horretarako berdin zaien unegon, ez? Tokia. Guk nahi duguna da, guk ez dugu inolako, nola esango nuke, beraiek ere ulertu dezaten ondo, ez? Eta garbi. Guk herritarren mandatu badugu, eta herritarrei behiratzen diogu. Guk ez dugu ez dakite bide ertzetik datorren PNV-ri begira, edo ez ditugu gauzak egiten PNV-ek egiten duenaren arabera, ez da gutxi ere, gure bidea daukau. Eta Madrilen egin behar duguna, uste dala herri honen defentsaren alde, alik eta lanik honena egin, eta hori da gu egiten ari garena. Beste interesi gabe, guk bai ez daukagula eskuak ez ditugu lotuta beste interesengatik. Guk herriak esaten duen herriarekin daukagu kontratu bat, konpromiso bat, eta uste dut oso ez garela antzekoak Madrilen egiten dugunarekin, gauza batzutan ados egongo gara, baina beste gauza batzutan, adibidez jarritako zergei energetikei eta enpresa handiei jarri zitzaien zerga horietan, gure bultzadaz ere egintzenak, beraiek lortu zutena, guk hori lortu genuen, hau da, impuesto gehiago izugarrizko dirutza jasotzen eta irabazten ari diren enpresa horiei, energetika horiei, eta beraiek lortu zutena izan zen enpresa horiei gutxienez kanpoan dituzten negozioei zerga igoera horrek ez eraginik ez izatea. Beraz, garbi dago, batzu gauza bat egiten dugu, besteak beste bat, desberdina eta erabat kontrakoa norabide horietan, beste gauza batzutan, ados egon gintezke, hemengo autogobernua defendatzeko momentutik, haratago jun behar dugula uste dugu, eta egia da, eta beraiek eskatzen balin badute, dauden eskumenak berreskuratu egin behar ditugula, eta legeak esaten duena bete egin behar dela, kompetentzia guztiarekin, noski baietz, hori egin behar den zerbait da, eta guk ere horretan ere landu dugu, eta bide bat jorratu dugu, ze Nafarrorako adibidez, trafikoko transferentzia, naiz eta aspaldi eskaera egin, eta adostuta egon inoiz etzan gauzatzen, eta gurekin lortutako akordio batei esker, Euskal Herria Bilduri esker gauzatu da, ez? Beraz, gauza batzutan ados, eta beste batzutan kontra jarritako erabakiak eta bultzadak ematen ditugu. Beraz, aipatutako guztiak aintzat hartuta eta bukatzea dela Mertxe, zein da ez Euskal Herria Bilduk datorrenari begira, datorren legegintzaldiari begira dakartzan edo Madrila daraman proposamena? Proposamena, Madrila daraman proposamena da, herri honen defentsa, alde guztietatik begira. Alde guztietatik begira esaten dudanean, da ekonomikoki, sozialki, politikoki, eta beste norabide batean ere bai, ez, eta elkarbizitzaren aldeko apustu hori eginez ere. Usteet, hildo guzti horiek nola baita egin ditugula, azken 4 urteotan, hildo horrei helduko diogu, hildo horiei helduko diegu, eta erabateko konbentzimentuakin eta borondateakin goaz eta indarrarekin. Lortuko dugu jendeak bozka ematen balin badigu, seguru nago berriro talde parlamentario bat osatzeko
nahiko bozkak izango ditugula, baina seguru nago eta espero dut ere oraindik bozka gehiago izatea eta ordezkaritza zabalago bat izatea, ez? Hori benetan euskal herritar guztien alderako izango da. Bai, ez beraz, bukatzeko aipatzea nola iragarpenak badiren ilunak, ez, eta hor badago aukera PP Vox agertzeko gobernuan, beraz, ez, dagoen ez, abaniko zabal horri erreparatuta bukatzeko Mertxe euskal herritarrei zer mezu? Bai, egia dela, arrisku hori badago, ez, eta ez dakit, oraindik ez dakigu zer gertatuko dan Espainia aldean eta nola joango diren gauzak, baina arrisku hori, bai, egon badago. Baina arrisku hori ekiditeko eta eskuinarekin inolako traturik ez egoteko, nik uste gu garela berme bakarra. Hau da, bozka utilak balin badaude eta ikusita nolako aukerak egon daitezken eta numeroak eginda, ezkerreko edo progresiako gobernu bat egoten bada, gure beharra izango du. Beraz, eta guri esker izango da. Beraz, gure bozkak Euskal Herritik inoiz baino garrantzitsuagoak dira ere eskuinari ateak isteko. Eta, bueno, bukaeran gauzak ez balin badoaz horrela, norabide horretan, eta eskuina gailentzen balin bada, eta PP Voxeko gobernu bat balin badago, bertan egongo gara, indar berdinakin, aurre egiteko egoera horrei ere herri bezala aurre egin beharko diogu, hemen ere kalean eta jendarteak aurre egingo diola seguru nago, aspaldi Espainian agian zailago dute edo behintzat iruditzen zaie aspaldiko gai bat dela, nik uste neofrankismoa edo frankismoaren ondorioak eta ondarrak hemen denbora gehiagotan jasan izan ditugula, Estatu Espainolean baino, orain adibidez ikusten ari da PP Vox gobernuak zer egiten ari diren, kulturaren kontra, zentsura berriro jarri nahian eta jarrita, bueno, horretatik ere guk asko dakigu eta ez da inbeste denbora gertatutako gauzak eta gertatzen direla. Bueno, ez dakit, indar berdinarekin ekingo diogu aurrean daukagun gobernua PP Vox balin bada, edo PSOE sumar bateko gobernu bat balin bada, berdinarekin eta Euskal Herriaren defentsan beti, eta seguru gaude herriak ere jakingo duela nola egokitu zein bat edo beste egoerara. Mezu honekin hemen utzi behar du gaurko elkarrizketa, mila esker horrekin tartetxoa hartzearen Mertxe hurrengora arte. Zuei, eskerrik asko. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara.
Iritsi gara geltokia saioaren azken atalera. Eta azken atalean, Iruñako geltoki zaharra ezagutuko dugu. Bertan gorpuzten bait dira, orain arte jorratu ditugun, gai eta ekimen asko. Elikadura burujabetza, efizientzia energetikoa, ekonomia sozial eta solidarioa, mugikortasun efiziente edo jasangarria, azken finean guzti hauek gorpuzten duten geltoki zahar hau ezagutzeko aukera ere edukiko dugu erreportaje eder baten bidez. Solasaldiak beti bezala, bertako proiektuak aurrera ateratzeko ezinbestekoak diren personekin eta bukatzeko hemen bertan jatetxean gastatu dezakezuen jaki goxo bat prestatuko digu Koldo Gartziak. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Bada ordu bat pasata iritsi zaigu uneko solasaldiari heltzeko unea, horretarako menditut Albo Banatan, Zurine Rodriguez eta Carlos Renedo, onde etorri? Gurera. Eta hasteko Iruñara begira jarriko gara, izan ere San Ferminetako txupinazoa bota zenetik askorako eman du, nahiz eta oraindik egunak ere aurretik badiren, eta tartean tamalez, hainbat eraso matxista ere jaso dira, badaukagu bideo bat, izan ere gaurko badago elkarretaratze bat deituta, beraz horrexen hitzorduarekin eta helduko diogu gaiari. Kokotaraino gaude, ez dagoela lekurik haientzat. Hora borroka feminista! Eta horiekin dirudienez batzuek baboso eta matxiruroa berreskuratzera behartu nahi gaituzte. Tira, ez hasteko ikusi genituen hemen, ez? Txupinazoko irudiak ez nola plaza beteta, baina plaza milaka eta milaka gizonez beteta. Bai, ez, normalean jaiak, ez dakitzue, baina nik beti jaiak ailegatzen direnean, bai San Ferminak, bai Bilbokoak, Gasteiz Donostikok, beti daukat sentsazio gazi gozoa, ez, jaiak dira oso momentu berezia, ez, herria egiteko momentua, elkartzeko momentua, gozatzeko momentua, baina badakigu erasoak egongo direla, hau errealidade bada, tamalez, eta hala da, ez, eta mugimendu feministak lanean jartzen da, eta nik beti erabiltzen dut lanean jartzen da, mugimendu feministarentzako, batzutan ez daude jaiak, ez, antolatu behar direlako bai protokoloak, bai telefonoak, bai delakoa, ez. Eta, bueno, egia da, sentsazio gozoa daukat, izugarrizko kapazitatea lortu dugulako, bai mugimendu feministatik, eta bai hainbat lekutatik, ez, ari naiz pentsatzen eragile jaietako eragileak erantzun bateratu bat emoteko, argi esateko, diskurtziboki oso ondo kokatua, esateko ez barkaidazu, baina festak denonak dira eta denok ez badugu gozatzen ordua ez dakaz zentzurik festak, orduan zentzu horretan gozotasun hori sentitzen dut, baina bestaldetik, zergatik erantzuten dugu. Eta erantzuten dugu gureak ez direlako jaiak. Oraindikan gizonak, ere esan behar da, gizonei huts izateagatik, impunidade oso emakumeak erasotzen dute, eta gizonak dira. Alegia, patriarkatu horren baitan, baina gorpuzten dute gizonek. Eta orduan, nik uste dut hori jaiak eta jaigiroak apurtzen dutela, eta erantzukizunez begiratu behar diegu eurei, eta euren erantzukizunei, bai erasotzen dutenei, zein erasoiei aurre egiten ez dioten gizon askok, ez? Hemen badaukagu eraso zuzenak, baina zenbat alditan, ez? Alboan dakasun lagun bat egiten du zerbait eta zuk horri ez diozu erantzuten edo barre egiten duzu berarekin, jaigiroren aitzakiaz, ez? Orduan, egia da, nik horrelakoak ikusterakoan bakarrekan pentsatzen duen, ez? Eskertuta egon behar garen benetan Euskal Herrian dakagun mugimendu feministari, ez? Mugimendu feminista gabe imaginatu nolakoak izango ziren jaiak, ez? Entamalez eta Iruñara begira beti ez dakagu instituzio lagun bat, ez? Eta batzutan badaude instituzio batzuk eta kasuntan Iruñan errealitatea da,
indarkeria matxista oso modu integral eta estrukturalan ulertzen ez dutenak, ez? Eta orduan zerra dakagu bakarrik, mugimendu feminista. Ez, bainera txupinazoa tarteka aipatu dudala, ez? Entzuten ziren hainbat eta hainbat oihu bazetozen, ez? UPN kanpora kontzeptu horri tiraka, eta egia da, ez? Oraingoan ere, festa hauek antolatzerako orduan ere mugimendu feministak, ez? Ikaminka handiak izan dituela berriro udalarekin, ez? Eta zezaia den alako gai konplexuak tratatu eta ez lan egin behar denean, bide beretik ez joatea, ez, erakundeak eta herrigi mugimenduak eurak. Bai, nik uste dut alde batetik hori, argi geratzen dela matxismoa dagoela instalatuta egunerokotasunean eta dagoela ere bai instituzionalizatuta ere bai, ez, eta dena dolako arazoak edo tirabilak edo esan nahi du, oraindik instituzioa bera eta gobernuan daudenak ulertzen dute ez dela bere ardura, edo are gehiago igual egiten dutela kontra, mugimendu feministaren kontra. Eta, Iruñako San Ferminak dira erakusleio bat, eta hortaz, erakusleio bat diren einean, matxismoa ere bai agertzen da. Eta egunerokotasunean dagoen einean, parranda, alkohola, drogak eta hartzen direnean, matxismoa agertzen da. Bere horretan. Eta uste zuinek esan duen moduan, agertzen dira kasu esanguratsuenak. Hainbat kasu eta zenbat gertara egongo dira eta ez direla agertzen ez jaieko testeninguru honetan. Eta ere, Zurinek esan duen moduan, zoritxarrez oraindik protokoloak martxan jartzea, kuidaketa guztia, salaketa eta bar, dago mugimendu feministaren esku. Normalean, eta gobernua ere izan sensibleagoa eta horrela, orokorrean egon behar direnak telefonarekin protokoloak aktibatzen, salaketa prestatzen, dira emakumezkoak. Eta ez dago erantzun bat, nire ustez oraindik ez dago erantzun bat partekatuta, eta egia da, aurrekoan auzoko jaietan, emakumeak egitea txandak momentu une oro, eguneko ordu guztietan egotea norbait ondo, fundamentuarekin, telefono baten arduarekin, nik pentsatzen duen. Hau ez da justo, denok egiten dugula txandak jaiak aurrera emateko, baina hau ez da justo, auzo batean ibili behar izatea holan, eta beti geratzea dena, gainera, kolektibo baten gain. Bai, eta egia hemen, azken boladan ere, nik uste aurrera pausu asko egin dutugula, eta badago diskurtso bat, eta da ez du erazorik nahi, baina nik uste oso interesgarria dela plazerraren inguruko diskurtsoa ere mai gainean jartzea, ez? Pasaren urtean ikusi genuen jaiekin, esakit gogoratzen zaeten ziztaden eztabaida guztia zuertatu zela, eta hori errealidade bat izan zen, ziztadak egon ala ez, beldurra bazegoen hortze, ez dakit ez puntura arte ziztadak egon ziren, baina bai kaletik urte ginen emakumeek beldur horrekin, eta errealidade bat bazegoen, ez? Eta nik uste eta azken boladan ere instauratu dela beldurraren izaera, edo beldurraren kontu hori, errela dela egia, eta aldi berean beldur horren atzean oso moralistak diren diskurtso bat, eta gure gain, emakumeen gain, erantzukizuna jartzen dutena, ez, alegia, ez jarri minigona, no baia ser ziztada bat jarri dezun, jantzi zaitez beste modu batez, kontu zibili, ez, ezagutzen duzun gizon bat, eta gustatzen bazaizu berarekin, ez juntxortan, ez, eta horren atzean, oso diskurtso kristauak eta monjirtoak daude, eta nik uste ere egin behar deguna ez, mai gainean ipini eta da, barka eguzue, baina plazerra gurea da, jaia bizitzeko eskubidea daukegu, baina plazerra modu azkean bizitzeko eskubidea daukegu, eta ni orain, Carlosekin ohera juten banaiz, eta txortan egiten badeu, eta eskubidea dauket, ez, eta niri zait ez gertatu behar orain zebertan ezagutu dudan gizon batekin oheratu nahizelako, ez? Da zerbait gertatzen bazait orduan erantzule bakarra
gizona da, ez? Eta nik uste dut importantia direla ere diskurtzo horiek bidaltzea, zen, bueno, Espainia mailan ere bagaude, ez? Olatu regresibo batean, ez? Erakusten digutena, hobeto emakumeak etxean geratzen egean, igualatzen den nola pasan urtean emakume batzuk esaten ez? Nik ez naiz esaterako Porschea kaso, eta niretzako hori oso gogorra da, zen gizonak ez dute hori ezaten, ez naiz ateako Porschea kaso, eta nik esaten geha iaiek etxean Porschea kaso, ez? Orduan bai nik uste aldarrikatu behar dagula, ez desira, ez? Jaiak ere, porque jaiak bada desira, mai gainean ipintzeko momentu bat, eta gozatzeko dantzatzez, baina beroa dagoela eta gozatzeko miningona bat eramateko, edo kamiseta eta sujetadorean geratu nahi badet kontzertu batean, ez nago erakusten, edo ez naiz ez detkenten kamiseta zuri eragiteko, baizik, eta beroa dakadalako, ez? Eta orduan diskurtso hori, nik uste mai gainean ipini behar dugula, eta gizonak jakin behar dute, etorri garela geratzeko, osea, ez dago besterik, eta hortako konfrontazio, eta nik beti izate, eta hortako konfrontazio ideologikoa egon behar da, egongo da, ez? Mugimendu feministak ez du atzera pausurik emango, eta eskerrak ez duela emango, ez? Baina da udarekin ez, jai handi asko ere bat zela, beraz ikusi beharko dugu ez nolako baldatutzea egiten den guzti hauetan, eta tira adi izango gara edozein gertakizunetara, eta bai gai zaldatuta aipatzea nola iragan aste bukaerarekin ez, itzizegun berria, auzitegi konstituzionalak ezeztatu egin duela udalek euskara hutsez jardutea, badaukagu bideo batez horren bueltako azkenekin, eta helduko diogu gai honi. Larria da gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta harekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetza. Ez da zerbait berria bere horretan, edo behintzat ez da euskararen aurkako, ez? Auzitegiek zabaltzen duten eraso bakarra, ez dakit berri hau nola iritsi zitzaizuen. Tamalez ez arazo politiko bat judizializatua, ez da lehenengo arazoa, Euskal Herrian oso ondo ezagutzen dugu, ez? Baina arazo politiko bati erantzun judiziala ematea ez da inoiz ona. Hori ala da, ez? Zartu gaitezke edukian, baina berez tamalez, ez? Heltzea judizialki, nahi iruditzen zait, gaizki gabiltzala, ez? Eta gero, honen atzean dagoena da, niretzako fikzio bat, ez? Bi hizkuntzak mai berdinean jartzeko behar hori, bi hizkuntza horiek mai berdinean ez daudenean, orduan eske fikzio da, ez? Errealitatea tamalez da, gure herrian euskara eta gaztelaniaz direla gauza bera. Diglosia badago, errealitatea badago, eta orduan oso simplea da, ez? Behar deguna ez da berdintasunen aldeko neurriak, baizik eta diskriminazio positiboko neurriak, ez? Justuki, desoreka hori orekatzeko nahian, eta hemen topatzen duguna da, justu ez berdintasunaren aitzakipean diglosia hori areagotzeko aldarri judizial bat mai gainean ipintzen da. Orduan nik esango nuke hemen atxan dagoen gauza bakarra dela euskarafobia. Eta egia da, eta ulertu dezakegu, euskararen atxen hortan, euskara ez dela monokromatikoa, ez dela erraza askotan minak daudela, doluak daudela, ez da inximplea, eta horregatik askotan esaten dugu, guazen euskararen subjektu hori anitza egitera, komplejizatzea, baina gauza bat da, euskararen subjektu hori zailtzeko beharra duguna, eta beste gauza bat da euskarari erasotzea. Eta nik uste dut hemen
hemen aurrean gaudena da eraso baten aurrean. Eta hori, izugarrizko ondorioak eukiko du, ez 20 urte barru, baizik eta bihar bertan, orduan oso berri txarra da, tamalez, eta orain nik uste benetako erronka da ze kapazia dakagun herri modun, erantzun bateratu bat artikulatzeko, aldarri judiziala honek egiten duna da, zegoen konsensu minimo bat apurtu, eta Ipatzen zenuen hasieran nola gainera ez auzitegi batek hartzen duen legitimitatea hizkuntza politikak egiteko, eta gainera nondik abiatzen den justu kasu konkretu hau ere, nola Voxek abiatzen duen Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegian, badela alderdi batez non udaletan justu presentziarik ez daukana eta udalei eragiten die zuzenean. Bai, nik uste alde batetik zurinik esan den moduan, igual azpimarratzea egoera surrealista bera, Osea, justo gai honekiko dela. Udal gehienek lan egiten dute erdera hutzean. Hori, osea, teknikariok badakigu, asko jota batzutan itzulpena egiten da, baina beste batzuetan ez da hori egiten, barne funtzionamenduan. Udale askotan, hiritarrok ez daukagu eskumenik, euskaraz egiteko errekurtso bat edo tasen slip, ez dago jardura hori, orduan, surrealista da, bermatu beharrean, behintzat nahi badugu, ikuspuntu, eskumaren ikuspuntu batetik, bi legea errespetatzea edo bi hizkuntzak izatea ofiziala eta erdan izatea, bietan egon behar da beti ez, arazoa da, ezin dela jardun euskara hutzean. Normalean, egoera kontrakoa delako. Eta hori alde batetik, egoera dela oso surrealista eta gero beste aldetik, ere esatean niretzako oso garrantzitsua dela, edozein hizkuntzerako, nola ez, erabiltzea kalean, bada tresna bat komunikatzeko, baina izan behar duen moduan ere, euren kulture sormena, eta egon behar da musika, eta egon behar da ikoizpen bat literario, eta niretzako ere bai, egon behar da, erabilera tekniko bat. Eta hor batzuk egin dugu borroka esateko euskararekin ere egin aldirela ariketa teknikoak eta nola ez, ere bai, administratiboak, eta badela tresna bat, beste hizkuntza bat modukoa holan erabiltzeko, eta ez badugu hori egiten, niretzako hizkuntza berak galtzen du garrantzia edo bigarren mailako hizkuntza moduan tratatzen dugu. Eta niretzako nahiko estrategikoa da, egia da igual daudela beste eskubide, igual guztiok ez pentsatzen dugu, handi nahiago dut erabiltzea egunerokotasunean, egotea musika, egotea telebista, egotea irratia, baina niretzako ere administrazioan eta udaletan, egotea euskara izateko lan egiteko tresna bat, niretzako oso garrantzitsua da. Gainera da, lakauzi kasiketa guztietan, argudiatzen dela esanez, tira ez, kasunetan, udal hauetan euskara gailendu egin zaiola, inposatu egiten dela gaztelaniaren gainetik, eta bada premisa bat askotan errepikatzen dena. Eta ez, beak esan duzu argi, ez da erreala. Ez hartzen baitu Euskal Herrian dauden herri guztik, eta egiten badugu portzentualki zein herrietan soilik egiten den euskara, seguramente ikustiko dugun portzentaia beldurra emango digula negar egiteko, Eta ala ere, egia da bi hizkuntza daudela, bakarrikan euskaraz egiten diren udaloiek txikik dira, eta azkenean modu oso normatibo batean horrela suertatu dalako, bertan dakan funtzionario tekniko edo proiektu, jende teknikoa alan erabaki duelako. Gaztelanianekin gauza bara pasatzen da, eta ez dugu esaten, ai ama, jende guztietxan do gaztelania, azkenean zuk erabakitzen dezu egitea, zurerako erosoagoa den hizkuntza. Kasu honetan euskara ala da. Gero beste gauza bada, oso modu normatiboan bakarrikan egiten badan gaztelania sustatu behar izatea, ere euskaraz eitea, zeren gure hizkuntza bada eta egoera diglosiko batean dago, baina esker realidadea ez bakarrikan arretan, baizik eta batez ere barne mailan, eta ez bakarrikan udaletan, ikoain dela gutxi eukinun epaiketa bat, eta sententzia guztia gaztelania zegoen, eta eskau sententzia euskaraz, eta orduan zuk eskau zure deklarazioa euskaraz egitea, eta, ¿qué me estás contando? Eta horrela esan, eta zuk ez badezu, eta zuk esaten badezu, ez duzu, eta nik esan, nik ez dute nire sententzia, ez dut nire testigantza mongo. Eta orduan,
eske zure beharra da, zuk egin behar dezuta, baina nik daukat eskubidea egiteko euskaraz, orduan deiozu, nahi baduzu deitu beharreko horri, eta orduan nik egingo dut, eta egon naiteke hemen 7 ordu itzeten nahi badezu, baina ni ez dut egingo, ez? Eta normalizatua dago horrelako jarrera guk hartu behar izatea, ez? Eta Asturia llegatzea, etxea, ez? Zaborretako tazak, eta gaztelania utzean ailegatzea. Eta hori, euskoide, urraketa bada, ez? Eta berak ezaten zuen, ez teknikoki behar dugu hori. Eta nik guztiz ados nago, ez? Behar dugula korpus linguistiko tekniko bat, baina aldi berean ere, eskubide bat. Eskubide bat da, ez? Eta barne mailan, zubaztea, demagun, udaletzeko arkitektoa, zergatik komunikatu behar zara udaletzeko urbanistarekin gaztelania utzean zure hizkuntza bada euskara eta zure eskubidea bada zure, dosier tekniko hori euskaraz egiteko. Batetik da eskubide bat eta gero bestetik ere egia da dela korpus linguistiko tekniko bat sortzeko lanabez oso estrategikoa, ez? Eta hori errealidade bada. Eta hemen nik uste dut izugarrizko eraso badela euskararentzako alderdi batzuk erabiltzen ari direla oso modu elektoral batean eta benetan hizkuntzari egiten diote mina eta herri honetan asko borrokatu da eta jende asko borrokatu du hizkuntzagatik eta oraindik asko borrokatu behar dugu eta horrelakoak egitea niri beldurra ematen ditzen, asko ikasi dugu euskara urteak genitunean eta gura gurasoak ez dakite euskara eta izugarrizko lanketa egin dute guk euskara jakiteko eta nik uste dut momentu honetan elkarrekin jun behar garela honetan eta izugarrizko defentza egin behar, eta prioritarioa dela nire eta ez logika romantiko batetik, baizik eta niretzako giza eskubide eta demokraziaren logika horietik, urraketa bat, benetan eskubide linguistiko baten urraketa baten aurrean gaudelako, ez? Irakurtzen nuen badela aditure bat, orain ez dakite izena bera, baina paiaren arira esaten zuen, ez? Honek ere ideki dezakela euskararen ofizialtasuna salantzan jartzen duen bide bat bere horretan, ez? Eta tarteka, aipatu duzu zurinen nola badiren hainbat alderdi eta agian, ez? Asmo elektoralekin baita ere, ez? Halakoak egiteko problemarik ez dutenak eta ikusita zer retor daitekeen? Bai, era bat ados, nik uste dute, hasieran zurinek esan duena, hemen badago afera politiko bat, eta gero erabilidea judizializatu da, baina muinean dagoena da, jarrera politiko bat da, eta gainera uste dute zurineko esan duen, batzuk gaude eskubideen eta demokraziaren alde, kenduta ja, sentimenduak edo ez, baldin manaz abertxalea edo ez, edo, hau da, ni baldin manoa Alemaniara, jasuko dut notifikazioa, herri horren hizkuntza, baldin manoa bi hizkuntza, bi hizkuntza, eta gainera gaur egun baditu tresna pilo bat, zan nahi dut, ni batzutan ere bai uste dut, gaudela ere bai hizkuntzekin oso atzeatuta, ibiltzen gara guztiok gaur egun internetetik eta zuzenean itzultzen ditugu gauzak edozin hizkuntzatan. Nik lanekoekin, ditugun teknikarien sare handi batekin, eta askok ez dira euskaldunak, eta esaten dute, bidali nahi duzun hizkuntzan e-maila. Zer da katarazorik, itzultzen dute momentuan. Ingelesa, gaztera, berdin zait, eta itzultzaia ez baldin bada, zuk, esaten dute beti, molatzen bazala bete euskeraz da zure eskubidea, bidali bakarrik, baina gainera ez jarri bi hizkuntzetan, bidali bakarrik euskeraz, ez egin lan bikoitza. Zer, erraldunek ez dute egiten lan bikoitza. Ez dute bidaltzen imeia gazteleraz eta gero euskeraz itzulita. Ere bai, praktikara begira, ez dut dela eskubide bat, erabilal dugula gure hizkuntza, eta nire guztez gainera, bakarrik hizkuntza bat, euskara bakarrik egitere bai, badaukago gaitasuna mundu honetan komunikatzeko badaude tresnak, eta horrela. Eta gainera, ez dela gertatzen, edozein editarrek nahi duenean jaso komunikazioa gazteleraz, badauka eskubide hori bermatuta.
Ez dago baztertuta. Orain, hau aipatzen zailtzala, akordatu naiz, nola asteburuan ikusi ditudan hainbat kartel, BBK Live-en inguruan, ez, euskerako itzulpen txarrak, eta nik pentsatzen nuen, baina badaude itzultzaile, gaur egun badira aukerak eta nik askotan ere ez, itzultzen ditu gauzak gaztenetik eta euskarara ere lanerako hainbatetan, eta funtzionatzen dute ondo, eta nahiz talako ekin topatzen, eta esaten dut, Jesus. Prioridadea ematen ez diotelako, ez? Seguramente jakin badakite euskaratu behar duelako, ez dakitze diru laguntza jasotzeko, eta orduan euskaratzen dute askar eta mimo gabe eta itzultzaile horiek ikusi gabe. Netzako hemen dagoen beste klabe bada, da horrelako eztabaidak aldentzen digutela benetan eduki beharreko eztabaida interesgarri eta beharrezko horiek, ez? Eta netzako honetaz hitz egiten ari garen bitartean, eta honi heldu behar diogun bitartean, porque realidade bada, ez dugu beste eztabaida batzuk. Niri asko interesatzen zaita adibidez, doakotasunaren inguruko eztabaida, tamales, askok ikasi dugulako euskaltegian, eta dirua kostatu zaigu, ni beste egunean, ni beti honekin oso tematia naiz, baina uste dut klase kontu bat badagoela ere euskara ikasteko, eta nik beti esaten dut, nik 8.000 euro gastatu izan ditut, diru laguntzak aparte, euskara ikasteko. Eta jendea esaten dut, ondo gastatuta, ez nituen. Kaina kopa jarri behar nuen asteburutan eskuratzeko eta jarri nuen, eta prioridadea izan denatzako, baina ez nekan, eta nire alboan dagoen jende bat ez daka ikasteko diru ordi, orduan nik uste benetan horiek direla interesatzen zaizkigun, edo interesatik behar zaizkigun eztabaidak, nola egin adibidez, ez dakit emagun, 12 urte Euskal Herrira etorri da nume migrante bat euskalduntzeko. Zela nabez ditugu bere alfabetatze prozesua benetan eraginkorra izateko, ez? Nola egin jende heldua euskaratzeko niretzako horiek dira, benetan eduki behar genituzke eztabaidak. Eta honetan, hasi beharko ginateke ezberdintasun horietan, ez? Katramilatzen eta eztabaidatzen. Eta hori, olako aldarriak ditugun bitartean, benetan niretzako, ez? Importanteak diren eztabaida horiek ez dugu izaten ari, ez? Ze eredu linguistikoa behar dugu hezkuntzarako, orain hezkuntza legea dakagu mahai gainean, eta euskarako eredu guztiak aldatuko edo ez dira, honen inguruko eztabaida benetan importanteak dira, ez? Eta tamalez egon behar gara honetara, ez? Ara eramaten gaituelako eskuinak, ez? Eta niretzako pena handia ematen dit, zegoendikan badago klase arrakala bat, genero arrakala ere badago, ez? Emakume asko ezin dute ikasi euskera zaintzen ari direlako eta konsideratzerako arazo handiak dituztelako, badago arraza arrakala bat, eta horri, nik uste dut, heldu behar diogula bai sozialki eta bai instituzioak ere horri heldu behar diotela, ez nik esaten dut euskararen subjektu hori handitu behar da, ez, jokoan dagoena oso importantia dela, eta da gure hizkuntzaren superbibentzia. Eta horrela da, ez, eta urteak daramagu, ez da bat amarkada daramagu superbibentzian, ez, eta orduan pasa behar gara, superbibentziatik, ez, biziei irautetik bizitzera gure hizkuntzan, ez, dituen zailtasun guztiekin, ez. Eta gainera, aipatzen duzunarekin, bizut garrantzia dela, eta batez ere hori, ez, euskara ikasteko aukera eta doako izatea, eta behintzate beti egon dira gau eskolak eta horrela euskara ikasteko, gainera klasa ikuspuntutik horiek ematen zire auzo, langile auzoetan, ematen zirelako ordu batzuetan, dienda igual lan egin behar zuen goizan, eta gero zeuken aukera ikasteko arratsaldean. Segurazki eta hori bai ikusi dut auzoan, guk borrokatu genuen Atzarkoagan egotea aukera ikasteko euskara doainik, eta gero udalak eken duzun. Eta irakasleek esaten ziguten, dago kriston aldea, zuen auzoan datozen ikasleak, datoz, nahi dutelako ezagutu hizkuntza, dakite, ez dute behar lan egiteko, zego gehienak daude lanean eraikuntza sektorean, edo daude zaintzen dira, baina nahi dute jakin hizkuntza bermatzeko ondorengoak aurrak eta bar ere, izateko harreman normal bat eta bultzatzeko hori, baina ez daukat inongo asmoa ateratzeko diploma bat eta horrela, eta da, gozada bat irakastea olako pertsonei, eta beste auzo batzuetan, beste leku batzuetan igual, nun jendea juten den bakarrik, tituloa, que badare bai eskubide bat, uste dut, behar baduzu lanerako ere bai, izan barko zen doakoa, baina uste dut dela interesgarria eta askotan pentsatzen dut, lortu duguna bolondresekin, orain dela markada batzuk,
orain ez mantentzea, batez ere udalak ez duelako bultzatzen hori, ez duelako jartzen dirudik eta bar, eta gero aldi berean ikustea zen olako, ez dakit nola esan, baina ez, Euskaraldia dagoenean edo horrela, edo korrika dagoenean Bilbon, zen olako uholdea eta zen olako, ez dakit nola esan, zurik eta prozesu instituzional bat emoten den, ematen dit pizkat ere amorrua, bai? Porque mantentzea gau eskolak eta doako horiek diru aldetik ez da ezer, eta guretzako oso garrantzitsua da. Bai, eta erakustea, netzako oso importantea erakustea biletu horiek existitzen direla, ez? Nik adibidez, baditut bi bizi lagun bat, Marrokeosetik etorritakoa eta bestea Pakistanetik, bi emakume biak, eta elkarrekin juten dira gau eskola horietara. Eta oso polita da, ez? Igotzen direnean nire etxerako lanak egitea, hirurak elkarrekin, ez? Eta nire itzat hori hortxe suertatu den prozesu politikoa, ez? Batetik euskalduntzen du, bestetik komunidade, osea, ez, auzo komunidadea sortzen du, eta eurek niretzako ari dira gure hizkuntza ere bermatzen, ez? Orduan, iruditegi horiek ere mahai gainean ipintzea, eta emakume hauek adibidez, biak zaintzaren mutan lan egiten dute, eta ni badakitzen askotan ikusi dut euskara klasetara jutea izugarrizko jerekin, ez? Eta badoazte, ez? Eta orduan nik ez dut hostia, hau erakustea, ez? Eta erakustea ez gure herrian ikasteko prozesu horietan jende asko dago, ez? Eta euskaratze prozesua ez da erreza eta aitortu behar da, ez? Batzutan ere, nik uste dute tiratu behar diogula, ez? Benetako euskaldun hoiei, ez? Belarritik eta esan, bueno, lasai. Gaizkitzekin do? Osa, nik urteak eman ditut gaizkitzekin eta askotan gaztelaniara pasatzen zen jende, eta nik ez dut, hartu pazientzia eta euki pazientzia nekin, eta nik uste dut hori ere, bidali behar dugun mesua da, ez? Euskaraz, gure bizita euskaraz egin nahi badegu, kontziente izan behar gara, digolosia batean bizi garela, errealidadean hizkuntza maila oso ezberdinak darela, eta horrekin bizitu behar dugula, ez? Hizkuntza guzti horiekin harremantzen. Eta behar badezu pertsona batekin 10 minutu gehi egotea elkar ulertze prozesu hori emateko, egon zaitez. Egon zaitez, eta punto. Eta ez dago besterit, orduan, porque hori biziki politikoa da, ez? Eta gure realidadea da. Eta hizkuntza ez dago normalizatua, orduan, gure realitatea. Eta nik horrekin oso tematia naizen, usteet jarrera politiko bat dela, eta onura handia egiten diola gure hizkuntza, gure guztion hizkuntza honetara, ez? Ez, honekin ziur izango gura tartea, ez, bai honi berriz ere heltzeko beste batean, baina bai orain gaiz aldatza berriz ere datozen hauteskundei erreparatzeko. Izan ere tira ez gaur ziurrenik foku nagusiak Espainian izango dira, gaur emango delako, ez, debate bipartidista nolabait esatearren, PP eta PSOEren artekoa. Baina tira ez, egia da hauteskunde kanpaina hasinetik eta aurretik ere ez, ezberdin direla argazkiak Euskal Herrian eta Espainian, ez dakit orain artean jarraitu izan duzuen, egia da ez, udarekin, Sanferminekin eta tira ez, argazki ezberdinekin iritsi dela, beste asko ere agian aurreko hauteskunde najearekin oraindik ere. Bai, egia esan ez dut asko jarraitu, baina, bueno, medioetan darrela, baina nik bai uste, neko sentsazioa, orain dago apur bat olako debateekin eraldatuko da, baina kanpaina ez etorrela ja pizkat egin da aurreko hauteskundetik eta emaitzak egia da, egon aldiela aldaketak beti daude sprint finalak eta hor Sánchez uste dagoela egiten sprint bat nahiko potentea, ez dakit izango duen aukera aldatzeko zeo zer edo ez, baina, bueno, nik orokorrean uste dut, pertsonalki, niretzako daude bi elementu interesgarriak, bata da uste dut euskal politikan emango den lehian, ez eta izan estatuko hauteskunde batzuk, eta hor uste dut mundu guztia dagoela begiratzen hegemonia, EAJ eta EHren arteko hegemonia hori, ere hor nola ematen den, batez ere segurazki gero begiratzeko, hogeita lauan dauden hauteskundei begira, baina gero ere bai segurazki, Sumarren proposamena Euskal Herrian zenolako implantazioa duen, ez dut ere jendea gongo dela ere horri begiratzen, esaten zuten behintzat bizketik bat aterako dela, ahaztu gabe Podemosek izan duela indar oso handia hauteskunde estataletan,
Eta gero abertzu ere bai nola usten dion hori Euskal Herri mailatik, baina nik bai uste dut dagoela foko jarrita asko lehia horretan EAJ bertzu EH Bildu, ikusiko dugu, eta gero dago beste elementua dela, 24ko panorama, hau da, da pizkat horrek ematen du, lehenengoa, bada lehia bat izan aldela ikusteko argazkia, baina bigarrena, Vox eta PP egotea Espainiako gobernuan, izango ditu ondorio larriak, edo ez badaude, haber ikusiko dugu zergatik eta nola ematen den. Orduan, ez dute bigarren plan hori ere oso potente izango dela. Ez zentzu horretan orain ikusten ditu alderdiak ez zer lege defendatu nahi duten, zerekin ez nu jartzen diren marra gorriak ez eta gehiago entzuten ditu, bakoitza berak jartzen ditu, ez dakizuk zuri nola bizitzen nahi zaren kanpaina. Bai, ni egia da kanpaina oso ezberdina dela pasaren kanpainarekin konparatuta, ez gogoratzen zaeten, baina pasaren kanpaina izan zen emakumeen kanpaina. Oro har, ez? Gaude, hauteskunde feminizatuen atarian esaten zuten behin, baina gehiagotan, eukiko dugu Gipuzkoako diputatu emakumea, eukiko Gasteizko alkate emakumea, eta hori desagertu da. Beraz, honek erakusten digu, guztiz marketing politikoaren aurrean genbiltzena, dakigun gauza bakarra da, gizon bat egongo dela presidente modun. Hori da, dakigun gauza bakarra, fatxa den edo ez, hori da beste eztabaida, baina gizon bat da, ez? Eta aldi berean ere ikusi dugu bi emakumeen arteko izugarrizko lei bat, bi emakumeen eredua, alegia bakarrikan, Yolanda eta Ireneren arteko leia zitzekin nainez, bakarrikan badirudi emakume izateko izaera bakar bat dagoela politikan, eta hori, kasu honetan da, Yolandanena gailiendu dalako, ez? Orduan, nik uste oso hauteskunde patriarkal baten aurrean gabiltzala behintzat estetikoki, ez? Eta egia da, Espainian zer gertatuko den ez dakigura, niri logiko iruditzen den moduan aukera bat bestea baino beldurgarriagoa iruditzen zait, baina aldi berean ere egia da, ez, PP eta Vox irabazten baute oso denboraldi grisa dator eta bai Euskal Herrian ikusiko dugu. Baina nik ere baukatzen zazioa PSE eta Sumarren arteko koalizio hori rebalidatzen bada, nire galdera da zer radikaltasun eukiko ditu hainbat politikak, ez? Ikusi duguna da, ez? Sumarrek eta PSOEren arteko ez dakit paktu simboliko bat egondan edo ez, hainbat kontuei kontra egiteko, eta batez ere emakumeen politika radikal horietan, ez? Bai ala bai legeari izugarrizko kritika eginda leku guztietatik, bai PSetik eta bai Sumarretik, eta bai ala bai da legea, orain San Fermina zitzaitzen ari garena, ez? Manadaren osteko legea da, transen legeari izugarrizko erasoa egindan, orduan, ni daukatzen zazioa asko galduko dugula berdin duen zedakagun, ez? Eta hori ekartzen hau onera, ez? Eta ekartzen hau Euskal Herrira, ez? Eta da, hemen ere, urrengo hauteskundeak gureak izango dira, ez? Euskal Herrikoak izango dira, eta Euskal Herrian badirudi hegemonia baten aldaketaren hasieran gaudela, ez dakite AJak berriz rebalidatuko duen lehendakaritzak, ikuste dut baietz, oraindik EH Bilduk ez duela kapazitatea gukitzeko aldaketa hori egiteko, baina badirudi absoluto horren hegemonia ez kolokan dagoela, ez? Eta orduan hemen eztabaida dago ze kapazitatea edukiko du Euskal Herriak benetan radikalak diren politika publiko horiek hemendik egiteko, ez? Baina nik uste dut galera handienak topatuko ditugunak izango garela emakumeak, LGTB komunidadea eta komunidade migrantea, ez? Berdin zait Sánchez berriz Moncloan egotean, edo Feijóo Casado izatea, ez? Galduko da. Investidura bloke hori ez da hain radikala, izango hori seguro. Bai, ez, aipatzen zenituzten gakoen artean, bai, ez, errepikatu dela EAJ eta Euskal Herria Bilduren arteko lehia hori, ez, egia da biek mezu berdina zabaltzen ari direla herritarrei esan ez, ez kokatzeko hauteskundak Feijóo eta Sánchezen artean, baizik eta ez, Euskaldunen ahotsa nork eramango duen, egia da, ez, valorazio ezberdinak mai gaineratzen dabiltzala azken legegintzaldian Madrilen zer egin duen alderdi batak eta besteak ez, eta aurrekoan hementxe bertan entzuten genion Aitor
Estebani esaten Euskal Herria Bildu bere edo EAJaren tokian jarri dela, ez nola zentralitatea hartu duelako, ez dakit nola erreparatzen diozuen honi. Hori bai da, asko, ez dakite, arraroa, ez, esatea hori esan nahi dut, nire tokia da, hori agenda erdian egotea, eta norbait egoten bada agenda erdian, ez lehia hori zultatzen bada, dago nire lekua disputatzen baizk hori da politika egitea. Disputatzea hegemonia, disputatzea agenda, disputatzea proposamenak, eta nik kasenetan, bentsat lagur dauetan, ez dute gainera atzilduk egin dura erabaki konsiente bat, atzildu junda Madrilera, gauza sozial praktiko oso konkretuak egitera. Nik egia esan pertsonalki beti izaten dut, Madrilen naukagula oso gutxi borrokatzeko, batez eskubien aldetik, gainera zurinek egin du irakurketa bat, areta gutxiago ongo ahila aukerak, aldaketa batzuk edo proposamen horrelako batzuk borrokatzeko, baina bai, egia da, landu diren hildoak eta proposanak izan dira, zutabe sozialeko hildo batzuk. Gero ikusiko dugu posiblearen garatzea edo ez, etxe bizitza legea eta bar. Eta gainera uste dut ere, horrekin lotuta atzo familiako bazkaria, igandeko bazkaria, eta familia batek esan zuen, ez dut ulertzen, beraz eukan superargio. Olako gauzekin ez pentsioak, emakumen eskubideak, lege hauek egon damai gainen, eta olako eskubideak egon damai gainen, nola da posible berriro eskuma egotea, box moduko alderdi bat egotea alzan. Eta uste dut ere eskarrak egin behar duela, gogetaz dela, ez da bakarrik proposatzea, ez da bakarrik lege batzuk horretaratzea, herri gurean zarantza barik, baina Estatu Espainolean ere berdin, lan ideologikoa beharrezkoa da, azaltzea ondo egiten dena beharrezkoa da, hezkuntza politikak beharrezkoak dira, formazioa beharrezkoa da, zebestela herriak ez du lehenesten politika horiek. Nik ikusten dudana, askotan da, sektore askotan erreza dela sartzea, betiko diskurtso matxistak, xenofoboak, rasistak, eta nahiz eta izan herri bat, izan dela migrantea, izan dela herri bat esplotuta, baina oso erreza da, deseustatzea politika batzuk edo gainintzea eskumako beste politikak orduan. Madrilera edo orain euskal alderdi batzuk daude Madrilea begira borrokatzeko, eta uste direla irabazpen ez dute kentzen garrantzia. Nik uste dut ere, alba da, borrokatu behar da kalean eta borrokatu behar da instituzioan, eta lorpen guztiak beharrezkoak dira, eta gero batez ere hori, pentsio miserelua dagoena kobratzen edo ezin duena garatu bere bizitza pertsonala, eskertuko du egotea aukera hori, hori ezin dugu. Baina uste dut ere bai, horrekin ez da nahikoa. Ez dago bakarrik hor jokua, eta hor ere abizu moduan, EH Bilduri eta EAJari, ez da bakarrik jutea hor negozatzera, gero badaude beste ariketa batzuk egin behar direnak Euskal Herrian bertan. Egia da, hortze badaudela niretzako bi diskurtso errealak ez direnak, eta Carlos planteatzen zunez, badirudi ez. Badago galdera bat, eta nola boskatzen du, batez ere jende pobrea, nola boskatzen du jende pobrea eskuina. Ni nahiko aporafobiko eruditzen zait irakurketa hori, porque badirudi pobreak boskatu behar dutela ondo eta jazta, eta pobreak boskatuko dute gura dutena. Punto, ez? Zergatik aberatza, galdera egin dezakegu alderantziz, zergatik aberatzak boskatzen dute eskuina, no? Oso diskurtso niretzako infantilizatzailea da, ez? Batez ere auzo pobrentzako, pero beste gauza bada nola lortzen dugu, ez? Eskerretik, erakargarriak izatea benetan auzo pobre horietara, ez? Eta badaude niretzako, nik beti esaten du badaude eskerrarentzako auzo obrero fetitzeak direnak, alegia ondo boskatzen duten horiek, nik adibidez jaio naiz gaizki boskatzen zuen auzo langile batean, eta gero badaude, ez? Gaizki boskatzen dute auzo langileak, ni beti esaten dut, auzo langileak amankomunean dakaten gauza bakarra da langileak bizitzen direla, ez? Orduan igual behar deguna da diskurtzo langilera, ez? Eta horregatik uste dut ezinbestekoa dela indarmetaketa hori, ez? Egia da Euskal Herrian badagoela gora bat, eta Espainian dagoela beste bat. Nik uste dut ere ailegatu dela oso momentu importantea Euskal Ezkerrentzako eta da elkartasunaren momentua. Kontu zibili behar garela ere diskurtzo horriken de gu ezberdinak
zen Espainian egongo den egoera oso txarra da, ni Andaluziako herritik etorritako familia batekoa naiz, eta oso gaizki pasatzen ari dira, ere, eta eskerrekoak dira, batzuk, eta eskerreko jendea badago erresistitzen, orduan ere nik uste dut elkartasun uholde hori oso importantia dela. Eta gero badago beste fikzio bat, eta da, alderdi EAJak atzegilu bezala ari da hauteskunde hau diskurtso batekin egiten, eta da, goazen gelditzea ultra ezkuinari, goazen gelditzea antidemokratikoak diren horiek, eta gogoratu behar dugu momentu honetan, dakagun Gipuzkoako diputazioa eta dakagun Gasteizko udala, euri ezker da, alderdi popularrari ezker dakate, orduan. Osea, Espainian ez dezuena, Euskal Herrirako nahi izan dezuen sozio horiek, eta nik uste dut hori atxobinduk gogoratu behar diela, behin baino gehiagotan. Gasteiztarra naiz, eta Gasteizen dakagu bigarren indarra gobernatzen momentu hontan, eta bigarren indarra ez du, legitimoa da gobernatzen, eta demokratikoki gobernatzen du, hirugarren eta laugarren indarren babesa jaso duelako, eta guzti xilegia da, baina laugarren hori alderdi popularra da, Espainian kendu nahi dezun hori, Euskal Herrirako ondo etortzen zaizu, orduan ikusten hori ere, gainean jarri behar dela, fikzioa dela alderdi, EAJak esaten duenean ez dugu alderdi popularra nahi. Euskal Herrian nahi izan dudelako, baina azkenik ez dakazalantzarik, Espainian, Feijok gobernatzen badu eurekin, egingo dutenik. Akordioak argi dakat, EH Bilduk ez duela egingo. Espero dut, igual gero beste egun batean hemen esaten dut ala ez dela, baina ez dut ikusten printzipioz, ez RC, ez EH Bildu, ez BNGak, horrelako akordioak egiten Feijorekin. Ez nahiz atrabitzen esatea gauza bera EAJaz, orduan, kanpainan gaude, zaiguzu, nik elazten diet mesua, egingo dezu akordioa Feijorekin, Feijo eta Abascal hoiekin Moncloara llegatzen badira, bueno, al mejor postor, esaten da, orduan, hori ere mai gainean ipintzea importantea ez da bakarrikan agenda kontuan eta zentralidadea, Bilduken dio diola EAJari eta hori errealidade bada, baizik eta eske agenda ez da partekatua, ez da euskal agenda, eske euskal agenda oso ezberdina da bat entzako eta bestentzako, horregatik dira bi alderdi, Bai, ez dut ikusi barko dugu esaten duzunaren arabera, zer dugun ikusteko orainik ere esaten diaten ez hemen untzi behar du gaurko solasaldia, eskerrik asko Carlos eta Zuriñe gaur gurekin izatearren, eta orain jarrigan eguneko albistekin bueltatuko gara.